Hasteko esan beharra dago, etapa honetan laguntza emozionala bermatzea ezinbestekoa dela eta hein handi batean gurasoei dagokie laguntza hori ematea. Izan ere, gurasoak dira seme-alaben eredu garrantzitsuenak eta gurasoengandik berau jasotzeak hain zuzen ere lasai bizitzeko behar duten segurantza ematen die neurri handi batean. Hala eta guztiz ere, laguntza emozionala eskaintzea erronka eta batzuetan zaila izan daiteke, kontuan hartuta aldaketa fisiko eta emozional biziak bizitzen ari direla. Baina kontuan hartu behar dugu laguntza emozionalak garapen psikologiko osasuntsua bermatzen duela. Zeren laguntza emozionala eskaintzean, besteak beste, seme-alabek euren emozioak adierazten, ulertzen eta kudeatzen ikasten dute. Eta horrez gain, guraso eta seme-alaben arteko konfiantza areagotzen da. Gainera, gurasoak emozionalki eskuragarri dituztela sentitzen duten haurrek eta nerabeek joera handiagoa dute gurasoekin ez ezik besteekin ere lotura estuagoak garatzeko. Horrez gain, erresilientzia ere areagotzen da, hau da, bizitzako erronkei eta ezbehar emozionalei aurre egiteko eta gainditzeko gaitasuna eskuratzen da, izan ere gurasoek une zailetan laguntza ematen dutenean, haurretan erabek estresa kudeatzen eta nolabait egoerari azkarrago buelta ematen, ikasten dute. Eta nola eskaini gurasoengandik behar duten laguntza emozional hori? Bada, lehenik eta behin, seme-alabekin komunikazio irekia, aktiboa eta erregularra izaten ahalegindu behar dugu, alegia. Behar gaituztenean eskuragarri eta hitz egiteko prest agertzea garrantzitsua da. Baina eurak eskatu gabe ere, gurasoek gogoetak eta sentimentuak partekatzeko eroso sentituko diren egoerak eta uneak sortu behar dituzte eta horietan noski arretaz eta epaitu gabe entzun behar zaien erabe. Hau da, entzute aktiboa egin behar da, kontaketa etengabe eta esaten ari diren horrekiko benetako interesa erakutsi. Eta noski garrantzitsua da sentimendu eta kezkekiko empatia erukustea, nolabait sentimenduak balioztatzea, naiz eta askotan haiekin ados egon ezarren, Esaterako nola sentitzen diren galdetzen diegunean edo onakoa edo bestelakoa nola kudeatu duten galdetzen badiegu, saiatu beharko dugu eduki dituzten erreakzioak ez kritikatzen eta erreakzio horiek ulertzen, Argi izan behar dugu ulertuak sentitzen badira gehiago irekiko direla eta zentzu horretan gauza gehiago kontatzeko konfiantza izango dute aurra. Hau da, empatiak bien arteko lotura emozionala sendotuko du. Baina era berean ez dugu ahaztu behar, euren pribatutasuna errespetatzea garrantzitsua dela. Alegia nerabek euren espazioa eta pribatutasuna behar dituzte eta euren kontuak partekatzeko gogoa adierazi ezean, ezin dugu beren gai pertsonetan sartu, Egia da, kudeaketa emozionala modelatzeko ariketa egin daitekela, hau da, emozioak modu osasuntsuan kudeatzen erakutsi daiteke, esaterako egoera zailetan, zailak gu geuk nola kudeatzen ditugun konpartituz, eta bar, baina beste edozein helduekin egingo genduke moduan, aholkuak errespetuz eman behar ditugu, iritziak ezarri gabe. Aukera bat izan daiteke, ideia berri bat entzuteko irekiak ote dauden galdetzea. Finean, helburua euren kezka eta bizipinez, askatasunez hitz egiteko espazioak eskaintzea da. Hone guztiak sortu daitezken arazoak identifikatzeko ez ezik gurasoei beren seme-alabei trantsizioan laguntzea ahalbidetuko die. Eta zer esanik ez, bizitzako prestaketari dagokienez, izan ere mundua erronka emozional eta etengabeko aldaketaz beteta dago eta horretarako prestatzea ezinbestekoa. Hori horrela, txikitatik laguntza emozionala eskainiz, seme-alabei bizitzako zailtasunei modu eraginkorrean aurre egiteko beharrezko trebetasunak eskaintzen zaizkie eta saiakera horretan autonomia bultzatzea ezinbestekoa da. Gurasoek denbora eta bestelakoak hobeto kudeatzen edo eta erabakiak hartzen lagundu ahal dute, aholkuz, eta horri esker ere nerabek erantzunkizun akademiko eta pertsonal handiagoak har ditzakete. Zentzu horretan,
haien lorpenak eta arrakastak ospatuko ditugu, izan handiak edo txikiak. Horre guztiak laguntza eta animo sentsazioa emango die, zeren erabentzat garrantzitsua da gurasoek beren hezkuntza prozesuan aktiboki parte hartzen dutela ikustea. Hezkuntza modu zabalean ulertuta, eta horrek irakasleekin komunikazioa izatea, eskolak antolatzen dituen hitzaldi eta jardueretan parte hartzea, edota etxean ikasteko laguntza ematea suposatzen du, eta gurasoen inplikazio horrek mezu argia igortzen du, hau da, zure hezkuntza baloratzen dugu eta bizitzan arrakasta izan dezazun nahi dugu, ez? Hala eta guztiz ere, seme-alabekiko dugun espektatibak argiak behar dute izan, ez? Esaterako, euskararen erabilaren kasuan, guraso euskaldunek etxean euskeraz egiten delako, euren seme-alabak kalean ere euskaraz arituko direla pentsatu dezakete, bai, eta aurrerantzean ere hala egingo dutela. Baina honakoa ez da hain erreza, ez? Izan ere aurreko saioan aipatu moduan, lagun arteak eta testu inguruak guztiz baldintzatzen dituzte gazteak. Horregatik, naiz eta etxean euskaraz egin, ingurua ez bada euskaldera nekez hartuko dute ohitura euskaraz jarduteko, beraz gurasoek espektatibak eraikitzen dituztenean, inguru osoari erreparatu behar diete. Ez baita berdina, Leitzan, Iruñerrin edo Tafaian bizitzea. Horregatik, helburuak markatu ahal daitezke, zeren gurasoak badugu gazteen artean euskararen erabilia sustatzeko aukera. Nola? Bada, euskaraz blaitu ahal dira, ez? Seme-alabak hala nola, etxean euskaraz hitz eginez, euskarazko filmak edo telebista saioak ikusiz, musika entzuten, liburuak irakurriz, eta abar. Eta noski, gurasoak eredurirenean ahalegina egin beharko lukete, une oro, hau da, modu kontziente batean euskaraz egiten euren artean ere, ez? Euren seme-alabak ikusten badute gurasoek hizkuntza baloratzen eta erabiltzen dutela, aukera handia dago eurek ere berdin egitea, zeren argi izan behar dugu, zenbat eta hizkuntza gehiago entzun eta erabili, orduan eta naturalagoa izango dela beraientzat euren lagunekin euskaraz aritzea. Laburbilduz, gurasoek ezinbesteko eginkizuna betetzen duten erabezaroko trantsizio garai honetan, bai eta ondorengo urteetan ere. Besteak beste, laguntza emozionala eskainiz, autonomia sustatuz, eta noski euskararen erabilera sustatuz. Finean, garapen pertsonalako oinarri sendo bat finkatzen dute gurasoek, baina horretarako familia, eskola eta lagunak etengabeko komunikazioan egon behar duten elementuak dira. Izan ere, testuinguru horien arteko desorekak arrisku faktoreetan eragina izan dezake. Inoiz ez da berandu, senitartekoen artean komunikazio on baten alde apustu egiteko eta galdu bada berraskuratzen saiatzeko. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.